Euskaraldia bertan da. Bueno, urten urter benetan garrantzitsua da Euskaldirako. Dakigunez, pandemiaren efektua dela eta Euskaraldia gero eta garrantzi handiago daka. Aurten Euskararekiko joera eta jarrera pixkat behera egin du azken hiletan, eta horrek esan nahi dugu Euskaraldia pertsonengan duen garrantzia eta importantzia hartu behar dauela. Horretarako egitaraua eta pandemia dela eta hainbat ekitaldi ezin izango direz egin, eta horrek suposatzen dauena da geure edo udaletxearen egitaraua askoz bet digitalagoa izango dela, eta bestetik kaleratzeko prozesu bat emongo dugula Euskaraldia kaleetan presentzia eta euskararekiko jarrera positiboa pertsonengan edukitzeko. Zentzu horretan, lehenik eta behin hasi gara herriko kale eta hainbat lekutan Euskaraldiarekiko euskarri batzuk martxan jartzen. Euskarri batzuk jarri direz herrian zehar, puntu ezberdinetan, eta herriko momentu eta pertsona ezberdinekaz bai. Horrek esan nahi dau, ikusiko dugu zalain beste puntutan, euskararekiko mezu positiboak eta aho bizi eta belarri prest izateko motivazio batzuk. Bestetik, egitara bai, Uribeko eta eskualde mailan bertso sare bat sortu dugu, eta interneten sare sozialen bitartez jendeari animaten dugu bertso bat botatzeko, eta erronka edo bertso horren ostean beste pertsona batek hartuko dugu eta bertso sare bat sortu dugu interneten bitartez, sare sozialen bitartez, eta horren laguntzagaz. Bestetik ere, lehiaketa bat sortu dugu, eskualdeko euskararekiko lehiaketa bat, non taldeek eta parte hartu aldabez interneten bitartez, eta horrek azkenian emoten dauen aukera pilo bat, eta joku bat da azkenian, eta irabazteko premio batzuk jarri direz, herrian bertan geure partizipazio hori emoteko. Azkenik egunean zehar Euskaraldieko egun guztietan saiatuko gara sare sozialen bitartez, interneten bitartez, informazioa, motivazioa luzatzen, azkenian herritar bakoitzak duen garrantzia prozesu honetan, eta arigune guztiek daukazen garrantzia dela eta hori sustapen, euskararekiko politika sustapen, euskara eta hizkuntzaren politika sustapen egingo dugu sare sozialen bitartez eta interneten bitartez bai. Azkenean egoera oso ezberdina daukagu aurten, eta horrek esan nahi dau egitaragua moldatu egin dugula gure ahaletara, eta kasu honetan internet eta herriko kaleak oso erraminta eta tresna interesantia direzala, eta geure eskuetan dagozan tresnak direz. Aurten udaletxeak era ezberdinetan parte hartuko da, alde batetik infopuntu bat sortu dugu. Infopuntua izango da turismo bulegoa dakan leku berean Euskaraldiko infopuntua sortu dugu, eta infopuntu horretan hau bizi guztiek eta belarri prest guztiek jaso ahal izango da bez informazio guztie, izen ematea egin eta egiten da geure turismo bulegoan, kasu honetan infopuntuan, Euskaraldiko infopuntuan, eta txapak eta bestelakoak banatzen direz antze bertan bai. Hala ere, herritar bakoitzak egin aldauena da, guran baldin badabez, Euskaraldiko hizkiekaz eta pankarta batzuekaz euren argazki propio atara, jun daitezke turismo bulegora, infopuntura, hizkiak hartu, pankarta hartu, lagunekaz eta 6 pertsonetako taldeak mantenduz, segurtasuna mantenduz, argazki horiek atera saldabez, euren sare sozialetan jartzeko Euskaraldiko sare sozialetan jartzeko bai, eta gero berriz ere bueltan emon behar dabez infopuntura. Hori da, herritarrenganako hurbiltasuna mantentzeko modu bat. Bestetik, geure partizipazioa aurten eta geure hartu emona interneten bitartez, sare sozialen bitartez eta komunikazio digitalaren bitartez izango da, bakoitzak bere etxean, bakoitzak bere lagunekaz, era zuzen baten sare sozialen bitartez parte hartzea, lehiaketa, bertso sareak eta bestelako ekintzekaz.